Markosen Txerrixek egin zuen hanka, baina azpertu eta esan zuen kaka. Ez zuen gatzun azkik eta ez patata, Markosen bilatzi zen gozea zeukan da. Markosen bilatzi nahian omaitetik, eskolara sartu da atzeko aldetik. Maixua dio etorri zara zu alperrik, Markos kaleratuta dago aspalditik. Tokidendan sartu zaigu lotxagabe, ta galdetu du Markos non arraio zaude. Denda hontan ez daude txutxe alde balde, txerri nazkagarrixe intzazu alde. Goxoki batzuk janda gelditu zen giltzen, da Markos non zegoen pentsatzen hasi zen. Markos ikusi orduko juntzen zuzen, eta elkartu ziren lastozko zubixen. Bertso sorta hau gustatu bazaizue, bozkatu bertsomubida.comen.